ikasketa sindikaletarako fundazio. Ondo etorri, Talaia podcastera. Podcast hau, Lab Sindikatuko ekintza sozialak eta Iparregoa fundazioak elkarrekin egiten dugun aldizkariaren podcasta da. Eta gian lena gure buruak aurkestea. Ni Endika Pérez Gómez naiz. Ni Iratxe Delgado Arribas. Eta aitortzen dugu urduri ere bagatu zela, esperimentu honetara edo honetan enbarkatu garelako. Lena ere agian ba, eskerrak ematea, 97 irratiari, podcasta hemen grabatzeko aukera emateagatik. Beto Esnai lagunari, kontroletan eta soinu teknikari lanetan dagoelako, Gorka Zuaia lagunari baita ere, ba bueno, soinu banda jartzagaitik, eta noski, ba, Hortzi eta Estitxuri, gero saioaren bigarren zatian haiekin, ba, elkarrezketa egiteko gonbidapen egin genioelako, eta animatu direlako, eta ausartu direlako gurekin etortzera, beraz, ba horixe, ondo etorri entzule, eta Talaia podcastera. Podcastera berritu bat egin nahi izan dugu, sindikatuaren 10. biltzarra igaro berri da, biltzarraren testu inguruan Talaia aldizkaria itxuraldatu dugu, eta nola ez podcastaria itxuraldatu behar genuen. Bai, eta esan bezala, ez gara dituak, eta bai gure asmoa da, gutxienez, ordu erdi gozagarri bat eskaintzea. Ba, Lab Sindikatuak hainbat gairen inguruan duen ba, iritzia edo gogoeta zuekin partekatzeko, eta baita ere ba, beste ahots batzuk ba, gurera ekartzeko. Aldizkaria eraberritu dugu, hori etengabe esaten gabiltza, lehenengoko minutu hauetan, eta egia da, ba, bueno, lehen aldizkari honek bazuela atal monografiko oso bat, aldizkaria monografikoa zen, eta oraingoan ba, bi atal bereizitu ditugu, bat dosier bat, gaurkoan edo oraingoan ba, energiaren gaiaren inguruan aritzen dena, aritu eta adituekin, eta bestetik ba, gai laburragoak biltzen dituen bigarren atal bat, ba, besteak beste, programa sozioekonomikoaren inguruko ba, xehetasunak, liburu gomendioak, eta baita ere, ba, bueno, bestelako gogoetak edo osarketak hartzeko tartea hartu dugu. Eta podcastean, ba, ez duguna egingo da errepikatu aldizkarian dagoena, ez garelako audioliburu bat, eta gure asmoa da, pues, aldizkariko gai nagusian sakontzeko, pues, bestelako eduki bat sortzea eta elkarbanatzea podcastaren bidez. Hau da, ba, eduki esklusiboa egitea podcastean, hori da gure asmoa, zuentzako entzule, eta beraz, ba, horixe, besterik gabe hasi egingo gara, energia berriztu, berriztagarri eta energia betez, emango diogo hasiera podcastari. Energia krisia, energiaren auzia, energia trantzizioa, arriskuz eta aukerez betetako unea bizi dugu, eta aspaldian bolo-bolo dabilen gaia edo berba gaia da energiarena. Azterketa, gogoeta eta begiradan hitzetatik, ba, izan mugimendu ekologistatik, izan eragile edo mugimendu sozial, politiko eta instituzionaletatik, hainbat proposamen ere biltzen edo ekartzen duena. Bai, esango genuke une honetan hiru ardatz nagusik zeharkatzen dutela energiari buruzko eztabaida. Alde batetik, eta ziurrenik gurean eztabaida piztuarazi duena edo lerrarazi duena da produktu energetikoen prezioaren igoera, ba, batez ere Ukrainiako gerrarengatik, baina ez horregaitik bakarrik, lehenatik zegoen, baina egia da, pues, hori dela igual modu palpableenean, edo hurbilenekoan bizi duguna gehienok. Bigarrenik egongo litzateke oligopolioan oinarritutako eredu energetikoa, ez? Gaur egun, pues, batez ere Ukrainiako gerrari botatzen zaio energia garestitzaren errua, baina bueno, ez dugu astu behar hor badaudela, ez? Enpresa energetiko handiak ari direnak aberasten, eta batez ere eurek espekulatzen dutelako ari delako energiaren presioa igotzen. Eta hirugarrenik, ezin dugu astu, nahiz eta agian gerraren elementuak ba, bigarren plano batera eraman duen, ba, bizi dugula testu inguru bat, non lehen gai fosil merkean aroa amaitzen ari den, eta ezin dugun jarraitu atmosferara negutegi efektuko gazik isurtzen jarraitu klima larrialdiari aurre egingo badiogu. Eta horrek, pues, eraman bar gaitu gizartearen matriz energetiko aldatzera, eta beraz, pues, gizartean nola antelatzen dugun, zer produzitzen dugun, energia zertarako erabiltzen dugun, pues, birpentsatzera.
Horregaitik, aldizkarian, talai aldizkarian, ba, ahots anitz eta ertz desberdinetatik begiradak dituzten bain bat lagun eta aditu taritu bildu ditugu. Tartean, ba, Juanjo Alvarez, ba, bera antikapitalistak taldeko kidea da, eta ba, bueno, bete-betean edo buru belarri ibili zen Bartzelonan, ba, Nissana fabrikaren eraldaketa prozesuan egin zen hain proposamen baten inguruan, eta hori ekarri dugu aldizkarira. Bestetik, Alicia Valeroren iritzi artikulu bat ere euskaratu dugu, eta ba, bueno, ez, energia berriztagarriak desplegatzeko behar diren materialen inguruko ba, gogo eta bat ere bildu dugu berak edo ekarri dugu berak aldizkarira. Eta bueno, badira beste hainbat ba, egile aldizkarian gai honekin edo gai hau lantzen dutenak, ba, tartean Oiana Lopetegi, lab sindikatuko ekintza sindikaleko arduraduna, ba, nola bait sindikalgintzatik ditugun erronkak eta ba, bueno, nola abordatu gaia ba, jartzen duena mai gainean, eta ba, baita ere ba, besteak beste ba, Isidro Aznaola ba, inflazioaren inguruan eta horrek duen ba, energiarekin duen harremanaren inguruan ba, bueno, ez, bere irakurketa plazaratzen duena. Beraz, guzti hauekin bai nahiko genuke gutxienez saioaren lehenengoko zati hau borobiltzeko edo zati honekin amaitzeko, ba, bai aldizkarian jasotzen ditugunek uzten dizkiguten hainbat ondorio ba, zuekin konpartitzea. Bai, alde batetik trantsizioaren ideia, uste dugu ba, bueno, deno konpartitzen dugun ideia dela, aldaketa bat eman bar dela eredu energetikoan, kontua da aldaketa hori pues, nolakoa izango den, ez? Alde batetik pas, kapitalak badarabil aldaketaren edo trantsizioaren ideia funtzean ezer aldatu ez, baina beri iraupenerako behar dituen aldaketak pues, berde etiketa horrekin justifikatzeko, eta guk ordea uste dugu pues, egungo eredua, ez? Egungo esplotazio eta krisi egoeratik pues, jendarte justuago baterako bidea egiteko espazioa eta denbora dela izan daitekela trantsizio hori, eta horregaitik pues arreta jarri nahi dugu trantsizio horren nolakotasunean, ez justua, demokratikoa, eraldatzaile, antipatriarkala edo jar dieza eskiogun abizenak trantsizio hori disputatzeko. Eta horri lotuta hitz egiten da aldaketarako beldurraz, ez? Beldurgarria dela eta askotan noragoa zen ez jakiteak sortu dezakela horrelako como beldur bat aldaketarako, baina bueno, pues beldurgarria dena da egun bizi dugun eredua. Egun bizi dugun eredua egiten ari da pues pobreagoak izatea, prekarioagoak izatea, energia bermatua ez egotea, eta beraz pues ulertu behar dugu trantsizioa edo aldaketa hori dela dugun aukerarik onena egiten badiogu, ba bideo hori egiteko. Eta horrekin lotuta bigarren ideia izango litzateke energiaren funtzio sozialarena. Alegia, garrantzitsua da gure ustez ideologikoki energia eskubide gisa ulertu eta borrokatzeko ba, borroka hori egitea, ez? Alegia, energia ezin dela negozio iturri izan, eta hau esatea ba, batzutan erresa da, baina gero praktikan ba, argita garbi ikusten dugu nola ez den hain erresa, ez? Guretzako gutxienez hiru helduleku dira ba, energiaren funtzio sozial hori borrokatzeko leia hori egiteko ditugun heldulekuak. Lehenengoa ba, oinarritik, alegia betik bermatu behar dela energia eskubide hori eta goitik mugatu beharra dagoela, ez? Energiaren eskuragarritasuna eta baita kontsumoa ere iruditzen zaigulako importantea dela azpimarratzea, ardura, egoera honen ardura ez dugula denok berdina edo ardura ez dela partekatua, baina bai erantzukizuna, alegia denok dugula zer egin, baina bakoitzak ba bere posiziotik. Bigarrena bada ere eko eta interdependienteak garela, eta alegia gurean konsumitzen den energia konsumitzen den kopuru eta moduek ba beste pertsona, ekosistema eta herrialdian hitzetan dutela eragina, eta beraz ba, bertatik edo eredu horretatik eraiki da gure eredua, eta horren kontzientzia hartu behar dugu bai edo bai ba, badugulako mendebalde honetan, ez, edo garatu deitzen den munduaren zati honetan ba, zor kolonial bat eta zor patriarkal bat jendarte bezala, eta horri ere erantzun behar diogula. Eta azkena izango litzateke burujabetzarena, eta burujabetza ulertuta ba, elkartasunetik abiatzen den zerbait, eta hemengo langileriari erantzuteko tresna izan behar den elementu bezala, ez? Burujabetza energetikoa bertan nola ekoiztu, nola banatu eta nola konsumitzen dugun erabakiak hartu eta berauek gauzatzeko ba, askotariko botere bezala ulertzen dugu, eta hori ezinbesteko palanka ere izan behar du hausi honetan.
Bai, eta hirugarren ideia nagusia horrekin lotuta egongo litzateke, alde batik ba trantsizio energetikoa hitz egiten dugunean eredu sozioproduktiboaren eraldaketaz hitz egiten ari garela eta beraz langileok zuzenean interpelatzen gaituen eraldaketa prozesu bati buruz hitz egiten ari garela, energia gutxiago kontsumitu eta nola kontsumitu aldatu behar dugulako, energia zertarako erabiltzen dugun galdera gakoa delako, pentsatu beharko dugulako zeintzu diren ezinbesteko lanak, zein den oinarrizko behar izana eta nola produzituko dugun, horien produzioa birlokalizatu, egun produzitzen ditugun ondasun eta zerbitzuetatik zer eta nola mantendu edo eraldatu nahi dugun, eta bai da guzti horiek ekarri beharko ditugu gurera, eta hemen, pues, ez da bai da demokratikoa eta planifikazioa beharrezkoak izango dira. Bide ezberdinak jorratu beharko dira ere muzeremu, baina eraldaketa hau ezin da egin kapitalismoak proposatzen duen bezala, bakoitzak bere bidea eginez eta merkatu lehian oinarrituta besterik gabe. Ez gehiengoarentzako izango bada, behar da eztabaida demokratikoa, langileen parte hartzearekin, eta ekarriko dituena pues, sektorekako erabakiak, inbertsioak, formazioa, baliabideak nora bideratuko diren, pues, hain zuzen ere, pues produzitu nahi dugun hori produzitu dadin eta inor ez dadin edo langileak behintzat kaltetuak ateraz gaitezen trantsizio honetan. Bai, eta agian ba hori da beste azpimarra bat egin beharrekoa, ez? Langileon parte hartzearen ingurukoa, alegia langileon parte hartzea eta protagonismoa bermatu behar da. Orain horren bestera biltzen den trantsizio horretan gutxienez justoa izan behar baldin bada. Eta horrek esan nahi du oligopolioi aurre egiteko ba, prozesu osoaren kontrola langileon esku egotea irabazi behar dugula. Eta hori bakarrik egiten da modu batean, bada lantokitan borrokak egitea, bada neurri politikoak exigitu eta hartu araztea, eta hartzen direla borrokatzea, eta baita ere eredu berriak imaginatu eta praktikan jartzea. Batetik, uste dugulako langilok badugula kualifikazio nahikoa, eta hemen Euskal Herrian badagoela kualifikazio nahikoa, badagoela, nola baita esan, langilon gaitasun nahikoa, trantzizio hori planifikatua izan dadin, eta langilon interesak erdigunan jarriko duen ba trantzizioa izan dadin, ez? Eta horretarako ere, iruditzen zaigu garrantzitsua eta labetik behintzat, azkenaldian asko hitz egiten ari gara horren inguruan, behar ditugu langileon esku tresnak ere jarri, ez? Eta tresnetariko bat, bidezko trantziziolako batzordeak diren hoiek proposatzen ditugu, hau da sektoreetan eta eremu produktibo zehatzetan, langileon hitza aitortu eta respetatuko den batzorde batzuk eratzea, herritar antolatuekin, herritarrekin, baita ere instituzioekin eta adostasunak heldu eta patronalarekin batera edo patronala konfrontatzeko proiektuak eraiki ahal izateko bertatik, ez? Bai, eta bukatzeko aipatu, langileok parte hartu nahi dugula eta bermeekin parte hartu nahi dugula. Enfleguarekin zer gertatuko den da trantsizioko galdera handietako bat, ez? Eta, aurre ikusten da behintzat sektore batzuetan enplegu galera egongo direla. Eta horren aurrean, guk bai uste dugu gai hori mai gainean jarri behar dela eta bermatu beharko liratezkela, besteak beste lanaldi murrizketak diru sarreren bermearekin, bestetik erretiroa aurreratzeko aukera edo aurre jubilazioak modu duinean bermatzea trantsizio horretan, ordeztu beharreko sektoreetako langileentzako kalteak ordaintzeko funts publiko bat sortzea, bideratu daitekena langile hauentzako formakuntza eta birkokapen plan bat egiteko, edo digitalizazioa langileen mesedetan kokatzeko bide horriak diseinatzeko, bide hori sostengagarriagoa izan dadin langileontzat, eta azkenik funtsezkoa diren eta garatu nahi ditugun enplegu horiek duindu behar ditugu, ze funtsezko bezala ditzen ditugun enplegu horietako asko ez, gaur egun ez dira baldintza duinetan egiten, eta hori ere oztopoa bada. Beraz, ez da erronka txikia parez pare duguna, baina urgentziaz eta arduraz erantzun beharrekoa ere bada, ez? Eta azkenean gakoetako bat, gure iritziz behintzat da, lehen gai fosilen merkenaroa amaitzen ari dela, eta horrek nolabait gure produkzio, gure konsumo eta gure banaketa eredua birpentsatzera eraman behar gaituela ezinbestean, ez? Noiz eta aberastasuna modu geroz eta bidegabeagoan banatzen ari denean, noiz prekaritatea eta pobretze prozesua areagotzen eta bizkortzen ari denean, noiz eta zaintza lanen krisi eta korapiloak konponbideak galde egiten dituenean, eta beraz planetaren muga biofisikoek sistema impugnatzea soilik etikoki ez, biziraupen aldarri bilakatu dutenean.
Da gure ustez gainera horri aterabidea, ba edo eraldaketa prozesu hauek, ba Euskal Herritik nola eragin behar dugun edo nola eragin behar ditugun asmatzen jakitea da gakoetako bat. Erronka globala da, baina Euskal Herritik badugu asko egiteko. Ez Maialen Lujanbiok esan zuen bertso finalean etorkizuna gurezko egotea beldurgarria dela, baina momentuz beldurgarria da oligopolioen eta elite politikoen esku egotea etorkizun hori, gure ustez. Eta beraz, pues eman diezagutela guri erabakimena eta ikusiko dugu, ez, guk nola egin dezakegun, baina seguru okerrago ez dugula egingo. Beraz, proga dezagun. Da, bueno, igual intenso, jarri gara, edo lehenengoko atale honetan, baina, bueno, begiratu dezagun horrela, ez, esaten genuen, eta, ba, egia da, aldizkarian era aipatzen dugula, krisi garaia aukera berriak irekitzeko garaia ere badela, eta Daniel Tanuro, sindikal gintzan aritzen den belgiar batek esaten duen bezala, ba, beranduegi da pesimistak izateko, hor beraz, hartuko dugu arnaz apur bat, eta jarraian, ba, saioaren bigarren satira pasatuko gara, urtzirekin eta estitzurekin, ba, elkarrekin aterabideak hausnartzen jarraitzeko. Eduki gehiago, iparraloa.eus. Az, gaurko elkarrizketarekin, horretarako hemen ditugu Estitxubi Amor Lomas, Ekopol ikerketa taldeko kidea, eta Hortzi Akizu Gardoki Life Cycle Thinking Group ikerketa taldeko kidea, eta Labeko kidea baita ere, eskerrik asko gure gonbidapena onartzagaitik. Estitxuk eta Hortzik Errekale Horreko Euskal Autonomia Erkidegoko eta Espainiar Estatuko aztarna energetikoa aztertu dute, eta bueno, guk azaldu baino beto, eta eurek azaltzea zertan datzan egin duten lanak. Beraz, gehiagi luzatu gabe, iretxek esan duen bezala, ba, zue hitza, zergaitik egiten duzue ikerlan hau. Vale, bueno, ba, mi esker zuei gonbidapena gaitik, lehenik eta behin. Eta igual ikerketako katzeko aipatzea aztarna energetikoa zer den, ez? Bueno, aipatu dituzue ja trantsizio energetikoaren gakoetako batzuk, eta bueno, niretzat igual funtsezkoenetariko bada jabetzea trantsizio energetikoa ez dela bakarrik erregai fosilak energia berriztagarriekin ordezkatzea, energia berriztagarriek ere muga asko dituztelako, orduan trantsizio energetikoaren baitan energia kontsumoaren murrizketa handi bat eman behar da. Maila globalean, gero, mos, Tokioako itzan ere ikusiko da nola aldatuko den energia kontsumo hori, ez? Eta maila globaleko energia kontsumo hori murrizteko, ba, indikatzaile egokiak behar dira, ez? Jakiteko benetan zenbatari garen kontsumitzen. Eta, bueno, hor kokatzen da aztarna energetikoa. Ba, azkenean, aztarna energetikoa izango litzateke, herrialde batean edo eskualde batean edo incluso maila pertsonalean egiten den energia kontsumo totala. Baina zer esan nahi du total honek, osea alde batetik modu zuzenean kontsumitzen dugun energia, ez? Ba, gure etxe bizitzetan, ba, argindarra edo gasa berotzeko edo autoetan kontsumitzen dugun gasolina edo diesela, hori izango litzateke energia zuzena. Baina gero horretaz gain ere badago zeharkako modu batean kontsumitzen dugun energia, ez? Ba, kontsumitzen ditugun produktu guztien atzean, ba, hoiek fabrikatzeko eta beharrezkoa izan den energia hori. Eta gainera askotan, ba, batez ere iparralde globaleko herrialdeek, ba, produkzioa deslokalizatzen dugunez, ba, beste herrialde batzuk dira guretzako produktu hoiek ekoizten dituztenak, eta beraiei dagozkie ofizialken energia hori, ez? Osea, gaur egun erabiltzen den, gehien erabiltzen den indikatzailea, nazioarteko energia agentziak erabiltzen duen energia hornidura totalarena izango litzateke da, herrialde baten baitan kontsumitzen den energia totala, bai modu zuzen batean, da baita industrian ere. Baina horrek ez ditu kontutan hartzen deslokalizatutako produkzio hoien atzean dagoen energia edo, bueno, izkutuko energia fluxuak esaten diagunak. Orduan, aztarna energetikoak kontutan hartzen du herrialdean kontsumitzen dena, gehi kanpoan kontsumitzen dena, baina benetan gure erantzukizuna dena. Bai, hori da, orduan, bueno, detektatu dugu orain dela dexente, nolabait ere injustizia bat burutzen dela globalki, ez? Guke erreferentzi bezala ditugun estatu asko, adibidez Danimarka edo Suitza, horren jasangarriak dienak energetikoki, neurtzen ibiligea ze puntuteraino jasangarriak dian.
Eta zer esan nahi du hori neurtzeak? Ba, esan nahi du, era zuzen batean, estatuan, estitzuk esan duen bezala, kontsumitzen duten energia neurtzea, eta era ez zuzen batean, kontsumitzen dituzten elikagaiak, produktu industrialak, beste leku batzuetako zerbitzuak, neurtzea ze kontsumo energetiko izan duten. Orduan, bueno, ondala ja 6 bat urtea hasi ginen ikerketa hauek burutzen eta konturatu ginen konparaketa bat egin genuen herrialdi ezberdinen artean ze aztarna energetiko zuten, ezta? Eta horzuk endika ondo esan duzu, herrialde aberatsak, ez? Herrialde aberatsak edo aberastuak esango nuke nik, zaitik puntu konkretu batean beste herrialde batzutatik hartzen dugu energia. Gure estatu aberatsauetan industria gutxiago daukagu eta gero gainera gure diskurtsoa da oso energia gutxi kontsumitzen degula. Eta ezin da diskurtso horrekin joan, guk esan behar deguna da, guk kontsumitzen degula energia beste leku batzutan, baina guretzako dan energia da, ez? Orduan neurtzen ibili ginean, ondela 6 urte ginean, eta dokumentu internazional bat burutu genuen, konparatuz herrialde ezberdinak eta herrialde ezberdin hauek zaukaten bizitza maila eta energia kontsumoa. Eta beraiek aldarrikatzen zuten, beraien bizitza maila igotzea lortzen zutela energia gutxiago kontsumituz. Eta gu konturetu ginean, nolabaiteko aldarrikatzen zuten desakople hau gezurra zela. Alegia zela, desakople virtual bat, ez zutelako kontutan hartzen, ez ditzuk esan duen, aztarna energetikoa. Orduan, gure lana izan da, kalkulu matematikoak erabiliz, eta industriaren kontsumo energetiko hori kontabilizatuz, aztarna energetiko horien zifra zehatz batean eskaintzea. Bai, batean esatea, ikerketa hauek hortzi ibili izan da besteak beste herrialde mailan egiten eta gure ez dakit aportazioa edo erronka oraingoan izan da maila txikiago batera pasatzea, EAE eta gero Errekalde hor bezalako auzo bat, ez? Eta pixkat helburu bikoitzarekin alde batetik metodologikoki, metodologia garatzea maila lokal horretan kalkulatzeko aztarna, baina era berean, jake maila lokal batean egin behar genuen kalkulua, Errekalde hor aukeratu genuen, nolabait Euskal Herrian badelako simbolo bat energia aldetik, ez? Daukaten sistema fotovoltaiko isolatuaren gaitik, eta orduan pixkat galdera ere bazen, baina benetan horrelako auzo batean, auzo alternatibo batean simbolo bat dena nolabait aztarna murriztuko da edo ez, eta murriztokotan ere zergaitik izango da. Eskatuko dizugu mesedez, kontatzeko pixkat nola egin duzuen azterketa hori, edo ez aztarna energetiko hori zer den, edo ze aldagai izaten diren kontuan, zein metodologiarekin neurtzen den, erresa den neurtzea. Bai, hor, metodologikoki, Leontief izeneko pertsona batek asmatu zuen, matrize batzuk erabiltzen dira, era simple batean esateko egiten dugun lehenengo gauza da, datu ekonomiko internazionalak eta energetikoak gurutzatzea. Orduan egiten duguna da ikusi, ze harreman dauden merkatu internazionaletan ekonomikoak, sektoreen artean, ez? Automozio sektorea, edo tekstilaren sektorea, edo elikaduren sektorea, nundik erosten ditugun gauzak, eta erosten ditugun herrialde hauetako kontsumo energetikoak kontsumitzaileei nolabait ere reflejatzea, ez, datuetan. Eta orduan estatu mailan egiten dugu lehenengo pausua, ez, egiten duguna da estatu ezberdinen arteko banaketa bat, konkretuki 126 estatu sartzen ditugu ekuazio handi honetan eta lortzen duguna da aztarna energetikoa estatu mailara jaistea. Behin, kasu honetan, Espainiar estatuko aztarna kalkulatu degula, Euskal Herri mailara jaistea da gure helburua. Hemen arazo batzu ditugu, eta, jungo geha konpontzen ez, eta Euskal Herri mailako datuak oraindik ere zaila dian ez lortzen, EAE-ko datuekin hasi geha, lehenengo urrats bezala, errezagoa dialako, ekonomikoa lortzea eta badaudelako, eta orduan, aztarna energetikoa jaisten dugu Euskal EAE-ko mailara. Eta gero ondoren, ez ditzuk aipatu duen bezala, gure helburua izan da artikulu honetan Errekalde hor bezalako komunitate batera jaistea, ez? Eta hor erabili deguna da enkesta batzuk egin dira, ez? Errekalde hor auzoan beraien kontsumo ekonomikoa sektore ezberdinetan zeintzen jakiteko. Sektore kontsumo sektoreetan. Eta gero matrize batzuk erabiliz, ez? Matematikako matrize batzuk erabiliz, kontsumo sektore hauetako ekonomia pasatzen dugu kontsumo industrialetara. Hori da gutxi gora bera metodologiaren laburbiltze bat,
nolabait ere gero errekaleor bezalako leku konkretu baten aztarna energetikoa totala munduan zehar zein den jakin ahal izateko. Bale, eta agian hirugarren galdera, baina ez besteak baino garrantzi gutxiagokoa bada, ze ondorio ateratzen dituzuen, ez? Alderak eta horretatik. Bueno, errekale horreko aztarnari dagokionez, igual lehenengo ondorioa da, bueno, niretzat hasiera batean mentzat harrigarria izan zena, da kontsumo zuzena, garraio kontsumoa, baina batez ere etxe bizitzetan ematen den kontsumoa, EAen eta Estatu Espainolean baino handiagoa dela. Ez, osea, ez dut, nola liteke daukate sistema fotovoltaiko isolatu bat, eta nola liteke etxeetan gehiago kontsumitzea. Ba, bueno, hemen dago energia berriztagarrien mugetako bat, ez, azkenean, ba, adibidez, sistema fotovoltaiko hori berokuntzarako ez dela bat ere efizientea, eta orduan berokuntzarako estufak dituzte, egurrekin funtzionatzen duten estufak, orduan egurretan dagoen kontsumoa oso altua da, eta horrek egiten du kontsumo zuzena ikaragarri handitzea. Baina, alere, aztarna energetiko totala txikiagoa da. Zergaitik, ba, bueno, lehen aipatu dugun kontsumo ez zuzen horretan dagolako funts handiena, ez? Ba, lehen aipatu ditugun, erosten ditugun produktu hoiek ekoizteko erabiliden energia horretan, ez? Azkenan, hauek dira, bai Estatu Espainolean eta EAen eta baita errekale horren ere, aztarna energetiko totalaren parterik handiena, proportiorik handiena, ez? Espainiar estatuan aztarnaren ia 181 dagokio kontsumo, zeharkako kontsumo honi, EAen ia 165 eta errekale horren 166. Baina, klaro, errekale horren, aldarrikatzen den moduan, ez? Kultura antikapitalista, antikonsumista bat, honetan murrizketa nabarmen badago, ez? Ba, adibidez, denda gratisaren bitartez jende askok hartzen du arropa, ba, merkatuarekiko dependentzia gutxiago izan da, edo baratzeak dituzte, edo aisialdi propio bat daukate, ez? Orduan, alde horretatik, ba, kontsumo, zeharkako kontsumo hori ikaragarri jeistea lortzen da. Eta horregaitik, horrek egiten du, errekale horreko aztarna energetikoa EAekoarekin alderatuz, ba, pertsona bakoitzeko 125 iaia txikiagoa izatea zeharkako kontsumo horrengaitik. Zeharkako kontsumo eta zuzeneko kontsumo hauen artean ere, ba, bueno, beste ondorio harrigarri bat edo, azkenan sistema fotovoltaikotik aztarna energetiko totalaren 0,6 baino ez datorrela, ez? Azkenean horrek bihurtu duela errekale hor nolabaiteko eredu, baina gero hori oso simbolikoa da, ez? Bestelako eta dagolako garrantzia. Eta nik azkenik ere aipatuko nuke, errekale horren lortzen da aztarna energetikoa murriztea EAekoarekin konparatuz, baina egia da, kalkulatu da, Leedseko unibertsitateko ikerlari batzuek kalkulatu zuten zein izango litzateken kontsumo desiragarria edo planetaren mugak errespetatzeko, ez, modu jasangarri batean, eta errekale horreko kontsumo oraindik hori baino asko saltuagoa da, ez? Erenera murriztu beharko litzateke oraindik planetaren muga jasangarrien baitan egoteko. Zer da, errekale horreko ereduak ez du balio? Zentzu batean bai balio du, osea, klabe batzuk ematen ditu, baina hor dago bai, egiturazko faktoreak daude hor ere bai, ez? Ze mundutan dagoen errekale hor bera, ze sistema sozioekonomikoetan dagoen errekale hor bera, orduan horrek egiten du, puntu batetik aurrera gehiago jeistea oso zaila bihurtzen du. Baina era berean, hemen ere gu asko gara eztabaidatzen, egiturazko faktoreak eta norberaren arduraren artean ere, ez, errekale horren ere, konparatu ditugu hiru perfil etxe bizitzaren banaketaren arabera. Badago jendea komunidadean bizi dena, igual 5 pertsona, 10 pertsona bloke oso bat konpartitzen, badago jendea familian, nahiz eta ez izan nuklearra, baina familian bizi dena, bizpairu pertsona etxe bizitza bat konpartitzen, eta badago jendea bakarrik bizi dena. Eta horrere alderaketa bat egin dugu, eta ikusi dugu bakarrik bizi den jendearen aztarna asko igotzen dela besteekin konparatuta. Eta horrere, bakarrik bizitzeagaitik
soilik handitu beharko litzateke, ba, bueno, adibidez egurraren kontsumoan edo etxeko obretan, ez? Berdin, osea, berdina gastatu behar duzu etxe bizitza bat berotzen edo konpontzen bat edo hiru pertsona bizita hor, baina gainerako faktore askotan, ba, bueno, erosten dituzten produktuetan edo garraioan has dituzten egiten duten erabileran, kotxeetan eta bar, hor ere ikusten zen kontsumo nabarmenki handiago bat eta horrek ez du zertan horrela izan eta bueno, hor ba guk bai egotzi diogula hori beraien autu pertsonalei, ez? Orduan, ba bueno, nolabait ikustearren autu pertsonalek ere eragin handia daukatela aztarna horretan eta bueno, etxo bakarrik bizi ziren pertsona hauen kasuan, bataz bestean, aztarna energetikoa EAEko bataz besteko biztanle batena baino handiagoa zen, ez? Orduan, bueno, niretzat hor, osea, ez da bai da, hipotolo bat ere badago. Bai, alde horretatik ere, laburbiltzeko ere, iratxe zuk aipatu duzun trantsizio, beharrezko trantsizio hori, ba, hemen dago, eta nik uste dut, gure aldetik, bai daukagula, edozein kontsumitzaileen aldetik, daukagu, nolabait ere, energia etxean argindarrarekin lotura zuzen bat, ez, buruan. Eta, bueno, ikerketa honek argitara uzten duena dela, energia argindarra baino gehiago dela, eta ez dela bombilla bat itzaltzea, baizik, eta nolabait ere, guk dauzkagun kontsumo material ohiturak, dauzkagun erropa guztiak, dauzkagun gailu guztiak, dauzkagun ibilgailu edo elektronika guztiak horrek sortzen duela. 180 inguruko kontsumo energetikoa pertsona mailan eta horren ezagutza, ez, hor argitara ematen du ikerketa honek. Eta horretaz haratago baiteren ikusten logika kapitalista baten sartu gehala kontsumoarekin askotan uste dugu zerbait egiteko inbar deguna dela frigorifikoa aldatu eta klase A frigorifikoa erosi edo bombilla berri bat erosi ledekin dagona edo ez, beti daukagu erostearen joera hori. Orduan, kontsumituz kontsumoa murriztea ja ironia baten sartzen egia logika kapitalistan gaudelako gu ere, ez? Eta honek hori erakusten du, ez? Komunitate jasangarri bat gutxiago kontsumitzen duena, produktu gutxiago kontsumitzen duena, ez duena labadora aldatzen lehengoko momentuan, ez duena frigorifiko aldatzen lehengo momentuan, erroparekin beste jarrera bat daukena, elikagaiekin beste jarrera bat daukena, horrek benetan daukela eredu energetikoan inpaktua. Eta ez gaitezela, ba, kortozirkuito horretan ibili, ez, gure bombilla itzaltzen eta frigorifiko berriak erosten. Bale, ba, mila esker gogo eta hauek konpartitzagetik, azterketa egin izanagatik ere, ba, garrantzitsua ere badelako, ba, bueno, mundu berri hobe hoien bilako alternatibak ere ekitzerako orduan, ba, kontuan hartzea dugun agian iruditegia batzutan eta gero errealitateak erakusten dizkigunak, ez? Luze agian egon gintezken horren inguran hitz egiten, baina bueno, baita ere zabaltzen diegu entzule guztiei gogoetarako tarte hori eta beraz ba horixe eskerrak emotea bai estitxu eta hortziri gurekin tarte hau partekatzagatik eskerrak ba bestaldean zaudeten entzuten zaudeten guztiei ere eta ba bueno amaitzen hasiko ginateke. Bai, amaitu aurretik eskerrak errepikatu nahiko genituzke, eskerrak Gorka Zuaiari musikagaitik, eskerrak Beto Esnairi bagurekin eskuzabala izan eta bere programa grabatzeko erabiltzen duen tarte bat guri usteari. Bide batez gonbidatzen zaituztegu bere programa ere entzutera, Arte Kaiejero du izena eta Bilboko artista eta musikari urbanoei tokia egiten dute, beraz hauek ezagutzeko aukera paregabea. Eta eskerrik asko, pues, 97 irratiari ere bai, bertan entzun dezakezu Beto, eta bertan grabatu dugu podcast hau, beraz eskerrik asko guztiei. Urrengo aldizkariarekin bueltatuko gara, gehiegi ez dizuegu aurreratuko, baina, bueno, hor badala belgu idea bat, batez ere, ba, bizi dugun kontestu honetan nola arien sakontzen pobrena aurkako gerran, bai, diskursiboki, eta nola operatzen dituztena, ba, neurri politiko, ekonomiko eta kulturale desberdinek, eta beraz, ba, bueno, hortik ibiliko gara urrengoko, edo ideia horien bueltan ibiliko gara urrengoko aldizkarian, eta bitartean, ba, badakizue, gogoetatu, hausnartu, elkar zaindu, eta batez ere jarraitu dezagun, ba, mundu berri eta hobe baten aldeko borrokan. Beraz, urrengo arte.